Bueno, amenga barrio, parkatu, baina sari banaketi ontsi izango da. Bueno, Gipuzkoatik han eta Irati Azpi txapeldun. Hemen datoz Lur eta Alize ben. Bueno, hemen ikusle batzuk ezauzte. Ia hurrengo berba lagunen eska man no zeukitxoten. Hemen gonbidatu dezauezen, eidabena. Ez da erretze goten, hemen berbaitxeko prest dauen atopetan, eta, bueno, ni gaitxi libre dugu hemen, gazte mailako txapeldunek Lur eta Alize, Mikel Urkia. Hemen Azpi txapeldunak. 22 urte azpikutan. Euren dominia jarri hotze. Melaia eta Baiaia 22 urte zazpikoetan txapeldun. Amen. Epa. Amen. Berritxoar pelotari bikainek, hemen daukauz. Horizona bere ireide, 22 urtez da, aldungo protasiko Azpi txapeldun. O txapeldun. Hemen dauz Maite eta Eneriz da. Nozizen mailako Azpi txapeldunak. Hemen datoz Bizkaian Erdezkarixek, Martina Xemengo Erika eta Arai. Lurraldien arteko, txapelketan.
txapeldun nagusiak. Amenetako dugu, parte hartzaile guztisek eta sarisek emon dituen Euskal Pelota Federazioko jentie eta ezin esartau. Eta hain bai, oin amaitxutzat emongotzau goizeko jaialdi xai, nesken txapelketako partiduek eta sari banaketa ikusi dugu, eta arratzaldien, baina hori da. Arratzaldeko bostetatik aurrera, Markina Xemengo uni frontoien, lurraldien arteko finalak, mutilen finalak egiko ditugu. Beste ibarik, oingoen bai, arratzaldera arte.